lehenengo kontua pixka bat gure burua aurkezteko. Mantxo hitz egingo dut, ez nago ituta mantxo hitz egiten, eta bueno, ba, aldi bereko itzulpenare bada delako tartean. Bueno, gaindegiak izan duzeagoa du, gaindegia berez Euskal Herriko ekonomia eta gizarte garapenerako behategia da, eta nolabait ere gaindegia susmo gutxiko erakunde bada. Gure lana nazio garapena da. Gure lana ez da garapen sozioekonomikoa, nazio garapena alderdi sozioekonomikotik. Hori esan da, nolabait ere gure lana ezagumendua sortu eta iritzia eskaintzeko da. Iritzia beti noski datuetan oinarritua, ez da? Aldugun neurrian. Baina nolabait ere beraz izaera tekniko bat dugu, eta izaera tekniko horren atzean gure helburua da, ba, zue modu jendeari informazio zehatza eskaintzea, egunean egunekoa, eta aldugun eta ba, agendarik zabalenean sozioekonomiara etorrita, gero zehaztuko dut hori gehiago. Kultura elkarte bagara, beraz, irabazi asmorik gabeko erakunde bagara, behategia da, egiten dugun gauzarik ezagunena, ez dugu hori bakarrik egiten, eta gure lana da informazioa bildu eta eskuragarri jartzea. Eskuragarri jartzea, biltzea lana handia da, eskuragarri jartzea garestia da. Azken eratean, estrategia eskatzen duelako, teknologia eskatzen duelako, hor gabiltza. Hainbat datu eta hainbat informazio eskaintzen dugu, online daude gure web horrian, eta zailtasunak ditugu, egia da, eragile sozioekonomikoen bizio programatiko guztiekin bat etortzeko. Zergatik esaten dut hau? Ba, nolabait ere, gaur biltzarreren zera batean nagolako, ekitaldi batean nagolako, baina bihar egon naiteke ba, sindikaturen baten ekitaldian, eta hurrengoan egon naiteke beste zera batean. Orduan, askotan, bizio programatikoak guretzat ez dira erantzuten erresak. Gutako bakoitza bere iritzia izan dezake gai batean edo bestean, baina gure lanarekin ezin ditugu erantzun kezka guztiak. Bai? Nolabait ere txikia gara, hornitzen dugu aldugun informazio gehien, eta horrekin ulertzen da gero zuek egingo zuela lana, eta guk ezin dugula dena erantzun. Egia da, guk egiturazko gaiak lantzen ditugu. Demografia, lan merkatua, demografia empresariala, hainbat indize sozioekonomiko, egiturazkoa direnak. Eta gero, egia da, etortzen direla beste gai batzu, presentzia handikoak deituko ditut, eta horiek aldugun neurrian lantzen ditugula. Zeintzuk dira, ba ez dakit, larrialdi klimatikoa, ez, orain badator, nola erantzungo dugu horre. Edo une batez, ba, Euskaraldia dator, eta Euskaraldiaren inguruan zer egingo dugu. Badaude halako gaiak, orduan, gu normalean saiatzen gara ofizioz lan egiten. Arlo batzu baditugu, nahiko argi, eta horiek elikatzen ditugu. Eta beste batzutan, etortzez ezkigunean, balako gaiak ba, aurrera, ez da, horiek aldugun neurrian. Jardunaldiaren hipotesia, bueno, jardunaldi honek badauka hipotesi bat, hitzez hitz hartu dut, Euskal Herria Europako herririk zaharrenetakoa epe erdira desagertu daiteke azken hamarkadan ikusti ari garen autoktonen jaiotzen jetxiera handiagatik, zahartze prozesuagatik, hainbat gazteren exodoagatik, eta etorkien etorrera masiboagatik. Ni ez dakit hipotesi honekin ados nagon. Esan nahi dudana, ez da hemen dauden fenomenoak ez direnik garrantzitsuak. Esan nahi dudana da, fenomeno hauek eta beste batzuk ere gertatzen ari direla. Eta horiek badutela eragin bat ba, gure komunitatearen komposizioan. Bai, orduan, saiatuko naiz nolabait ere hemen aipatzen diren elementuak azaltzen eta beste batzuk ere mai gainean jartzen. Aldu da neurrian. Ba, beraz, galdera garrantzitsu bat, zein da agenda? Ez? Agenda bai nolabait ere naziogintza deitu dezakegun espazio horren agenda eta zein den eraberean ere beste eragile batzuen agenda. Hemen eragile asko dago, za. Orduan, alde batetik esan behar dut, prozesu asko bizi ditugu oraintxe bertan aldi berean, gero aipatuko ditut. Beste alde batetik jatorri desberdina dituzte prozesu horiek. Batetik dinamika global batzu badaude, eta beste batzu lokalak dira, eta ez dugu ahaztu behar erdian beti dagoela burujabetza eza interbenitzeko orduan. Beti. Orduan, hitz egiten dugunean zenbait auziri buruz, batzutan egia da badagoela kanpoko interbentzio bat,
Enbeste atzutan badago hemengo ezintasun bat. Horregatik garrantzitsua da, esaten nuen lehen, ez? Hipotesiarekin ez dakita ados nagon, horrela formulatuta, zeren zenbait prozesuk, nolabait ere, atzean ez dute ez dakit nolako nahikeria bat, agian dute ezintasun bat. Ikusiko dugu. Beste alde batetik, gure aburuz, eta bizkat hau gaindegiaren idea nagusi bat hartuta, euskal identitatea mantendu, berritu eta bilakarazten duten, mantendu, berritu eta bilakarazten duten prozesuek erronka ugari dituzte. Erronka ugari, eta horietako bat, ez, ba, irakurtzen ari nahiz hitzez ez gero azkarrago joango naiz, eta ez dut begiratuko hainbeste, baina, eta horietako bada erronkak identifikatzeko daukagun zailtasuna. Erronkak identifikatzeak esan nahi du, eta hemen bagaude sektore desberdinetako jendea, ez? Eta ikasik urtero mai gainean jartzen ditu hainbat erronka, ez dakit ez, ba, eguzkik eta eguzki Ipar Euskal Herria, Garapen Kontseilua, Euskal Hezkuntza, Ipar Euskal Herriko agendak baditu bereak, Adrianek ongi daki ere ekonomiaren alderdi gotorrean zen nolako erronkak dauden, esan nahi dudana da, nolabait ere, ez, erronka ugari ditugu, eta era berean ere lan eremuak identifikatu egin behar dira. Lan eremuak, gauda, erronkak badaude, bai, baina erronka horien intan interbenitzeko lan eremuak zeintzuk dira. Eta lan eremuak asko izan daitezke, baina sarri ez ditugu identifikatzen. Gaurkoaren moduko jardunaldi bat egin zuen Ezkerra Berri Fundazioak, orain bi urte, gu parte hartu genuen kasu hartan, publikazioa badaukazue familia politikei buruz, eguzki ere ponente izan zen ez dira hartan, nik uste dut gai honi buruz, behar bada patxi, bueno, izango duzuela esku artean, bestela, bueno, patxiri pasani honen referentzia, oso interesgarria izan zen, gu parte hartu genuen antolaketan, hasiera-hasieratik, Europako ponenteak, Frantziakoa saiatu ginen ekartzen, ez da? Eta bada gai bat, ba, ez familia politika bakar-bakarrik, ez, ulertuta ere zaintzari lotutako politika publiko guztiak, ez da, ba, ez ditugu ikusten. Gaur bertan ere, ba, zera, ez da, Araluzen gora berak direla, edo beste gauza batzu direla, prensan nagusi, badatorren krisia eta beste gai batzuk dira. Dan, azpimarratuko nuke elementu hori, ez da? Ez, azpimarratuko nuke hain zuzen ere, erronkak identifikatzearekin batera ere lan eremuak identifikatu egin behar direla. Lan eremuak identifikatzerakoan, Euskal Hezkuntzak kongresua amaitu zuenean, kongresua esan dezagun luze joan zen, lan ugari eman zuen, oso desberdinen arteko lana izan zen, 36 lan hildo atera ziren etorkizunari begira lantzekoak. 36 estaturik ez duen herri batentzat, eta 36ak egiturakoak. Eta seguru aski, gu beste ordu erdi pasako bagenu, 36 horiek gehituko genizkioke beste 36. Eta dena justifikatuak, erre. Orduan, hor badago gai garrantzitsu bat, ezta? Hipotesiari begira, zein da agenda, ez? Eta, bueno, gure ustez gako nagusietako bat, eta hemen dator nere hitzaldiaren zera, gako nagusietako bat, eta ez bakarra, lurralde kohesioa eta tokiko iraunkortasuna dago. Tokiko iraunkortasuna, katalanek eta erabiltzen duten kontzeptua, eta katalanez ez estrebea, da sostenibilidad lokal. Guk katalanek erabiltzen dute hori Bartzelonarako. Guk egokitu dugu euskal geografiarako eta udalerri txikietarako. Beraz, gaindegian ari gara neurgailu sistema bat sortzen, komunidade txikien, eta hiri handietako auzoen iraunkortasuna, iraunkortasun lokala, eta ez naiz ingurugiro azari, neurtzeko, jarraitzeko eta interbenitzeko. Iraunkortasun lokala, bueno, gero ikusiko dugu. Eta beraz, eta ez da gainera, ez da gako bakarra. Ez da, bara, aurrera. Haber, lurralde kohesioa. Ba, orduan, kontzeptu garrantzitsu bat gure ustez gaur egungo Euskal Herrian. Lurralde kohesioa. Lurralde kohesioa nola ulertu behar dugu. Alde batetik, lurralde kohesioak antolamendu administratiboa Euskal Herrian gutxienez Burgos, zera Biarno eta beste batzuk ere badaude, aipatzen ez ditugunak, ezta? Eskiula, Jestatze, Villaverde, Trebiñu, ordan Euskal Herrian antolamendu administratiboa oso konplejoa da. Euskal Herriaz hitz egiten dugu, bueno, horren gainetik gure ustez
edo horrekin batera, gure ustez, eragile sozioekonomikoen artean lankidetza indartsua izatea eskatzen du. Eragile sozioekonomikoak badira, berdin zaite, irakasleak, edo badira enpresak, edo badira profesionalak. Guk lurralde kohesioa hitz egiten dugunean, ulertzen dugu lurraldea, noski, dela espazio fisiko bat, bere jende, bere ohitura eta bere praktikekin. Eta beraz, 21. mendeko erronka lurralde kohesioa dela, hau da, euskal eragileak, haien artean, lankidetzan saretuak egotea. Ohituta gaude, Arabako Errioxako ardogileak saretuta daudela ikusten, eta txakolingileak ere bai, baina, ez da, Irulegiko ardogileak eta zera txakolingileak ez daude saretuta. Orduan, nolabait ere, uste dugu, hor, badagoela espazio bat, bizio komun bat eraikitzeko lan garrantzitsu bat. Egia da, lurralde kohesioan, lehenengo kontua da, Bidasoaren bi, ez, ba, bi aldeak, eta ez dakite, Sakana eta Goierri, eta hor badaudela mugako espazio batzu, nonan saretu behar den. Baina ez da hori bakarrik. Beraz, bat hori, eta bigarrena, eta hau da, nolabait ere, disruptiboena, gure ustez, lurralde kohesioa ez da bakarrik zatik eta administratiboaren gainetik herri gisa bizitzen, lan egiten ikasi behar dugula. Bigarrena da, hiriguneak eta landagunearen arteko osagarritasuna landu egin behar dela. Eta gero ulertuko duzu oraindik are gehiago zergatik esaten ari naizen hau, baina eremu metropolizatuak ez badu onartzen badaukala landagune bat, nun jendea bizi den, kultura dago, ohiturak daude, elikagaiak sortzen dira, mendiak zaintzen dira, eta ez badago, ez bada, pakto bat, hitzarmen bat egiten, eremu metropolizatuak eta ezeren artean, bueno, hasteko estatu mentalitate gutxi dugu, izango genuke, ez bagenu egingo. Baina horrezaz gain, lurralde desorekari ateak zabaldu dizkiogu bete-betean. Zergatik ikusiko dugu, eremu metropolizatuak urrupatu, zurrupatu egiten dutelako, egon liteken guztia herri txiki hauetan, eta abiskat hori azaltzera nator. Bigarren kontzeptua, tokiko iraunkortasuna. Bueno, etorkizuneko komunidade lokalak, kao, komunidade lokal bat existitzen da Bilbo inguruan, bueno, Errekalde auzokoak esango dute, baietz, San Inaziokoak ere bai. Bueno, guk esango genuke, herri txikiak direla bereziki komunidade lokalak, gaurko gaiari begira, eta nolabait ere, hoien geroa bermatzeko, ezinbestekoa da komunidade iraunkorrak izatea. Ka, iraunkorrak esaten dugunean, nolabait ere, ba esaten duguna da, behar dituztela zerbitzuak, behar dutela enplegua inguruan, behar dutela nolabait ere bizitza soziokultural atsegin, emankor, zera bat inguruan, eta horrekin batera behar dutela metabolismo demografiko egoki bat. Metabolismo demografiko egoki bat, hain zuzen ere, belaunaldi artekotasuna, naturalidadez, bermatuko duena, eta bera, ba, orduan, nolabait ere pixka bat, hori ez da, eta beraz, resilientzia, komplexutasuna, diversidadea, hori guztia landu egin behar dela. Zer da hori, beraz, da metabolismo demografikoa, da kohesio soziala, hau da, ez da posible kohesio soziala egotea, adibidez, bi muturrak dauden herrietan. Bi muturrak zer dira, errenta altuak, errenta bajuak. Eskolatuak, eskolatu gabekoak. Enplegua dutenak, ez dutenak. Diferentzia horiek haunditzen dituzten komunidadeak ez dute etorkizunik. Eta hori, Arabako zenbait kontzejutan oso nabarmena da. Gobernuko goi funtzionarioak bizi dira, eta eraberean laboraria, baserritarrak. Bi dimensio. Sozioekonomia dudarik gabe dinamismo ekonomikoa behar da, dinamismo ekonomiko horretan ere gogoan izan behar dugu, esate baterako Gipuzkoan industria lurraldean oso sakabanatuta egon dela, Nafarroa iparraldean ere bai, horrek udalerri euskaldun askoren komunitatea egonkortu du, giza semen alde. Langabezia, inaktibidade registratua, oso feminizatuak dira. Zer esan nahi du horrek? Industria dagoen lekuan, ahalduetan emakume gehienak joan egiten direla, herri txikietatik. Hala, komunidade autoktonoa esan dezagun, desegiten duten faktore sozioekonomiko indartsuak daude, azkeneko 70 urtean. Bigarren mundu gerraz geroztik, eraiki den industrializazio horrek, bereziki Gipuzkoa eta Bizkaiko, eta Nafarroa iparraldeko zonalde euskaldunenetan,
ekarri duena da enpleguaren maskulinizazio basati bat. Ez dira landu diversifikazio ekonomikoko beste estrategia batzuk, eta horrelagoaz, osea, hori azpimarratu behar da. Eta gero, egia da gainera, biztanle galera, gero ikusiko dugu gazteena eta berezik emakumeena handia dela, ingurumena, bueno, gero metabolismo soziala, ingurumena, hori ere garrantzitsua da, hain zuzen ere, udalerri txikiek bermatzen dutelako ziklo itxiera. Zabor gutxiago ekoitzi, bertakoa produzitu, bertakoa konsumitu, beraz, komunidade iraunkor bat izatekotan hori ere zaindu behar da. Behar bada gaurkoan, arreta gutxiago dauka, eskainiko diogu, baina garrantzitsua hori ere. Eta orduan, aurrera. Beraz, nolabait ere, bi kontzeptu hauekin, ez? Tokiko iraunkortasuna eta lurralde kohesioa dugu, nolabait ere, beste gauza batzun artean, Euskal Herriari begiratzeko lanabes bat. Lurralde kohesioa lantzen ari gara, eta, ara ez? Eta beste alde batetikan, eraikitzen ari garen lurralde politikak tokiko iraunkortasuna, iraunkortasun lokala, bermatzen du bai ala ez. Bale, ba, ikus ditzagun, hemen agendatxo bat ekarri dut, baina bana joango gara, Euskal Geografia berri bat iburuz hitz egingo izuet, geografia demografikoa hitz egingo dugu, lurraldea eta biztanleren jatorria zer hitz egingo dugu, bilakaeraz, formazioa, enplegu nahikotasuna, eta azkenik begiratuko diogu herri txikiei, eta begiratuko diegu udalerri euskaldunei. Bueno, Euskal Geografia 21. mendean, metropolizazioa. Ea, egunon. Ea, mapa honetan egin duguna izan da, nolabait ere, Europako batasuna badauka lurraldea sailkatzeko metodologia simple bat, eta hiru urbanizazio maila bereizten ditu. Hiriguneak, bitarteko guneak eta landaguneak. Biztanleriaren densidadearen arabera eta kriterio gutxi batzuekin, baina nahiko eraginkorra. Eta zer ikusten dugu, begira? Ba, bueno, ezaguna zaigu, ez da, Bilbo, eta hemen ikusten dugu konzentrazioa handiena, eta Bilboren eragin eremua, eremu funtzionala, ez? Iristen dela, ba, nahiko zabal, ez da? Eremu funtzionala da udalerri batek hiriburuari uneko bere biztanleri aktiboaren uneko 15, baina gehiago ematen badio, udalerri hori eremu funtzionalean barruan dago. Bai? Beraz, desplazamendu profesionala egiten bada. Uneko 15-tik gora, bueno, ba beira, Bilbok espero genuena, ez da? Baina gau, beira, Bilborena, ja, Mungia, eta noraino iristen den, ez da? Ongi, beraz, ez bakarrik ezkerraldea, eskumaldean ere begira noraino datu den, eta gero, datu hori oso garrantzitsua izango da, udalerri euskaldunetan zer gertatu den ulertzeko. Gero Gasteiz, ez da aguna zaigu. Gasteizekin batera Arabako Errioxa Logroñorekin, hemen desplazamendu handia dago. Zera, ez, Donostialdea. Bueno, Lapurditik, ja, Nafarroa bereko bide horretan, ikusten dugu jada kostaldea da, esan behar dut, Ipar Euskal Herria izan zela, bitarteko zonaldea, elementu refleksibo bezala, kontabilizatzen lehenengoa. Iparaldeak daramatza urteak bitarteko zonaldea deitzen den hori neurtzen eta ikusten. Zergatik, presio inmobiliarioa, presio demografikoarekin batera, lurraldean barruran joan delako. Eta lehen, barnealdekoa ziren udalerri batzuk ja sartuta daude, ba, Baiona Angelu Miarritzeko metropoliaren bihotzean, ezta? Eta bestela, goizeko 8 goazen rotonda batera zeran, Lapurdin, eta ulertuko dugu zenbat auto iristen diren. Beraz, ikusten duzu, Baionaren metropolizazioa, Baiona Angelu Miarritzena, noraino iristen den barnealdean. Eta kuriosoa bada ere, begira, hau Iruña da. Iruñaren eremu funtzionala, bueno, hegoaldea, bueno, Tafalla, Larraga, hemen dabil, ez toa oso bera. Baina Urdazubin hasten da. Bera zenbat euskaldun mobilizatzen dituen Zugarramurdi zera este Baztan Iruñako bidean. Hau denak euskal hiztunak dira. Egunero milaka Iruñara doazenak. Iruña azkeneko 10 urtetan 6% hazi du bere biztanleria. Aztu egin zaiti, Ipar Euskal Herrian, hori gero eguzkiko beto azaldu dezake, aurre ikusten zen 2020-rako
hogeita gehiago mila biztanle etorriko zirela, eta 2030erako 40.000, bueno, ba, dagoeneko 40.000 iritsi dira. Frantziatik, eh? Iparraldean, esango dugu nahi duguna, baina Frantziatik kanpo jaiotakoak 1/3 besterik ez dira. Ez da, prentsan presentzia duen, elkartasun taldei esker, estadutik kanpo jaiotako biztanleak Ipar Euskal Herrian 1/3 dira. Ba? Hegoaldean 1,8, gero ikusiko dugu. Baina, zer esan nahi duenek, Frantziatik etorritako biztanleak, une honetan, Baionako kostaldean, 20.000-tik gora dira iritsi direnak, eta beste 20.000 inguru espero dira. Eta azkunde imobiliarioa haundia da, artifizializazioa kostaldearena izugarria da, eta ja espekulazioa bera etxe bizitzen imobiliarioa, ja barnealdeko eskualdetara ere iritsi da. Aurrera bestela. Beraz, ikusten duzue, ez? Hiru, bost eremu funtzionalak. Eta hemen erdian, zonalde hori bat agertzen da. Hau da, bitarteko hirigunea deitu duguna, eta guri gustatzen zaigu esatea, baina gainera ikusten duzu, ez da, N bat, A bat errepidea, Tolosaldea, Goierri, Goierri, Debagoiena, Durangaldea, Zornotzaraino. Guri gustatzen zaigu esatea, geografia berri honetan, seigarren metropolia, sortzen ari dela Euskal Herrian. Seigarren metropolia, ze ezaugarri ditu? Bat, euskaldunagoa da. Dudarik gabe, Durango gaude. Euskaldunagoa da. Industria berritzaile asko du. Komponente organizatiboak, ba, bereziki kooperatibismoaren inguruan, ekonomia sozialaren inguruan, erakunde akademikoak dauzka, Mondragon Unibertsitatea, eta bar da bar. Eta beraz, bueno, alokairuak eta etxe bizitzen prezioak gora egin du nabarmen, hor, eta gainera, gaitasuna dauka beste lurralde guztietatik gazteak erakartzeko. Inguru euskaldun batera. Bueno, baina, edozein kasutan, balorazioak gora bera, hor, zera daukagu, ez da? Hor, nola da? Hor, segarren hiriburua daukagu. Bale. Udalerrien tamaina, non daude udalerri txikienak eta non handiena. Bueno, honek dena esaten du, ezta? Hemen gure zera, gure ekialdea, hego mendebaldea, Nafarroa iparraldea, Lehartibai eta Gernika Bermio ingurua. Eta ikusten dugu gainera 250 biztanetik berako herriak non dauden. Pirineoa ezaguna zaigu, baina Lizarraldeatik mendebaldera dagoen eta Logroñorako errepidearen buelta guztian begira, hemen eta Arabako mendialdean da, zer nolako geografia, zer nolako demografia daukagun. Euskararen lurraldeari begiratuko bagenio, ere zer ikusten dugu? Nafarroa iparraldea, Zuberoa, Nafarroa berea, euskaldun, iztun, konzentrazio, altuenak dauden lekuak ere direla, hain zuzen ere, demografia ahulenekoa, ez da? Biztanleriaren bilakaera, non galdu eta non irabazi da biztanleria? Ba, berriro ere, ikusten dugu, are nabarmenago, ez? Galera bat badagoela, berriro ere ekialdea, hegomendebaldea, baina, ja hemen, aste zaizkigu ere, ja, ara, begira, ba, Nafarroa iparraldeko zenbait zonatan, Gipuzkoa barnealdeko zenbait zona, Lehartibai, ai, hemen, ja, ez da, lehengo, zera, ez? Ba, daude, eta aldiz, hazi non, bera, Iruñerria, Baiona inguruak, Gasteiz, Bilbo, da Bilbotik bereziki mungialdea. Begira, hemengo herri txiki guztiak, udalerri euskaldunak, zirenak, nolabait ere, etxe bizitza politikak erikusiko dugu jakin baten eraginez, azkunde betean sartuta daude. Eta, bueno, Urola Kosta, Zarautz eta Zumaia inguru hau batez ere, noski, Zarautz eta Zumaia hori jo zer dira, Donostiaren eremu funtzionalak. Donostiaren eremu funtzionalak ja iristen dira, zergatik, autopista. Eta beraz, etxeak hor eraiki dira, eta ja, Orio, Zarautz, Zumaia, hor kokatzen ari dira. Hau dena, azalpen neutro xamar bada, saiatzen ari nahi zuen iritziaz gehiegi bideratzen, datuak dira, ez dauka honek zerarik, ez da, aurrera. Bilakaera, azken amarkada, ne?
Azken hamarkadan. Hemen zerbait azpimarratu nahi nuen gehiago, baina tira, ba. Bueno, bai, beira, ba, azpimarratzekotan, mungi aldea gora egin duela, eta lurralde antolamendua, errepiden antolamendua medio, lea eta Artibai ibaien inguruak behera egin duela. Beraz, ikusten duzue, nahiz eta Bilbo gune aktibo dinamiko handi bat izan, ba, batzuk hasi egin dira, beste galdu egin dute. Galdu dutenak, zonalde euskaldun izaten jarraitzen dute bereziki, eta ba, ez hauen artean handitu dena Berriatua, Senegaldarrak, 117. 117. Erdaraz ez dakiten Senegaldarrak, edo euskeraz, edo Wolofez hitz egiten dutenak. Azterlan polit bat egin genuen horre udalaren txat, eta bueno, nahiko bere burua gainera aitortzen dutenak, euskaldun eta Senegaldar, hauek espainolak ez direla. Tira, aurrera. Ikus dezagun beraz, beste estatu batean jaiotako, sortutako biztanleria lurraldean. Bueno, hemen sentimenduak jazten dira zeratzen, guk normalean neurtzen dugu Euskal Herritik kanpo jaiotako biztanleria. Bai? Izan daitezkela gure senide eta lagun kutxunak Extremaduran jaiotakoak, nire auzoan hiru laurdenak Extremaduran sortutako herritarrak dira, han hasi naiz, ez daukat alde hortatik gabe berezirik, eta hori neurtzen dugu bereziki, ba, bueno, ba, gauza askotarako ere garrantzitsua delako, ezta? Bueno, herri kolonizatu bat izateaz aparte, eta oraindik ez badugu ere azaldu gure historia sozioekonomikoan ze inpaktu izan duten zenbait politika ekonomikok, Frankoren garaikoek, ez? Ba, hori neurtzen dugu. Hemen, guztiz, ona ekarri duguna ez da hori. Ona ekarri duguna bereziki da, beste estatu batean sortutakoak direnak, laguntzen digulako ere ulertzen, gaur egun, oraintxe bertan zer ari den gertatzen. Ba, oro har esan dezagun, Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo sortutako herritarrak, 135-aren inguru dabiltzala, zerbait gutxixiago da, hoietatik 122-123 inguru dira zera, ezta? Espainiako lurraldetan sortutakoak edo Frantziakotan, iparraldeak merezi da aparte aipamen bat, eta 112 inguru dira beste estatu batean jaiotakoak. Hego Euskal Herrian. Beraz, 20, 10, hor dabil. Ba, datu denaren argitaratuta daude, sar zaitezkete gure web orrian, eta aurkitu, eh? Ongi, orduan, fenomeno hori iparraldera goazenean, Ipar Euskal Herriari begiratzen diogunean, arego gordinagoa da. Ipar Euskal Herrian, 140 da, Ipar Euskal Herritik kanpo sortua, ezin dugu xe jakin ze, badaude teknika batzuk, baina, estatuak ere datuak ez ditu oso argi ematen. Hoien artean, guk normalean, erauzi egiten ditugu hortik, Ego Euskal Herriko herritarrak Ipar Euskal Herrian, 12.000, 12.000 inguru, erauzi egiten ditugu, baina, bueno, hor gabiltza. Eta gazteen artean, ze Ipar Euskal Herria etortzen ari diren, Frantziar herritar gehienak gazteak dira, 29, 30, 40 urte artekoak dira. Hoien artean 147-ra iristen da, buruz ari naiz, baina holako zerbait, iristen da kostaldean, ba, iparraldetik kanpo jaiotakoen presentzia. Erdia baino gehiago. Lanera sasoian datorren jendearena, ezta? Eta ez dira kasu honetan Europar, ezta, Frantziar herritarra dira. Ia, begiratzen baldin badugu, nolabait ere, bataz bestekoak begiratzen baldin baditugu, urdin ilun guztian 2,5-tik bera dago estatutik kanpo jaiotako herritarren presentzia. Beraz, ikusten dugu, esan dizuet, Ipar Euskal Herrian bereziki kostaldean 3,5 da. Urdin iluna da 2,5-tik bera. Eta gradazioan, zenbat eta gorriago beraz, eta gorriena da 1,5-tik gora. Zer ikusten dugu beraz? Bueno, geografia argi dago, ez da? Baukagu, Irun, Hondarribi, baina hemen ere, daukaguna da, eta datuak ez digute askotan usten gauzak garbi egiten, daukagu Frantziar herritartasuna daukan jendea Ego Euskal Herrian bizitzen, eta alderantziz, eta bueno, hori, hau ezin dugu gehiegi kontrolatu, noski hemen Euskal Herriko baratza
nahi baduzue, Arabatik hasi eta Arga eta Ebro ibaian bera Tuteraraino beste ardatz bat, bueno, Gasteiz, eta gero, hemen pixka bat Gipuzkako mugan, Lea Arti bai inguru honetan, bueno, zer esan nahi dut horrekin, gutxi gora bera, intensidade altuak, 115tik zera gorakoak, hegoaldean daudela bereziki, edo oso puntu zehatzetan, gainerakoetan 110aren bueltan edo gutxiago. Hau, nolabait ere, gero joango bagina, auzo zehaz batera, auzo horretan, egon liteke. San Inazio, bueno, joazen eta ikusiko bagenu, ezta? Badut lagun bat, Senegaldarra, euskara ikasi zuen etorri eta urte betera, euskal hiztuna da, gaur egun, eta arek esaten du, beha, San Inazio da ez duela ibili nahi. Tensio gehiegi dagoela, abera lanera etorri da, persona normala sentitzen da, eta tensio gehiegi, ezta? Orduan, gero migranteen artean ere, noski badaude egoerak, nolabaitere eragiten dietenak lurraldean kokatzeko orduan, ez? Egozien kasutan, ikusten duzu hau. Hau ordea, mapa honek pixka bat arreta gehiago eskatzen du. Hau da, bataz bestekoa apurtzen duten zonaldeen mapa. Bataz bestekoaren gainetik edo azpitik dauden zonaldeenak. Eta honek zer esan nahi du, begira, zer daukagu? Ekialdea, oso nahi baduzue presentzia edo intensiade txikiko zonaldeak. Gero, mugako hau daukagu alde batetik, Lea Artibai eta Debabarrena, hemen badaude ja intensiade altu batzuk. Eta ja, Araba, eta Arabako Errioxa, eta Arabako Errioxatik, Argatik bera, Ebro, Tuteraraino. Eta ez esan nahi zut honekin, konzentrazio altuenak ez daudela uste dugun lekuetan. Konzentrazio, gaur egun ditugun etorkin intensidadeak lurralde politika eta politika sozialen bitartez euskal herritar egiteko moduko intensidadeak direla. 70ko hamarkadara joango bagina, zeinetan 125 udalerri euskaldun batean, batean etzen bertan sortu, eta etzekien bertako hizkuntza, beste gauza balitzateke. Gaur egun ez gaude egoera horretan, ez? Eta estatutik kanpoko etorkinen konzentrazioak, adibidez, gure hegoaldean 125 inguru da. Herriz herri, 125. Hori bada intensitate handi bat. Katalunian ere, pixka bat, istiluak egon direnean, eta Albiol zerritako alkatea da? Badalona, inguru horietan antzeko intensitateak dauzkate. Orduan, nolabait ere esan nahi dizudan honekin da, nik datuak ekartzen dizkizuet, baina 108,5-eko intensitateak ditugu Hego Euskal Herrian, bataz beste, eta lurgune euskaldunetan ez dira inbesterako. Gero hipotesi bat planteatuko dut lanerako. Horrengoz, datuen eremuan gabiltza. Beste datu garrantzitsu bat. Claro, esan dizuet geografia berri badago, geografia gainera hori ekonomikoa ere bada neurri batean, eta begiratu ezagun goi titulazioa. Hau da, lanbideziketako goi ziklo bat, edo unibertsitate titulua daukaten herritarrak non konzentratzen diren. Eta zer ikusten dugu? Gorriz dagoen guzti hori, gorri iluna, edo da 120tik bera, 115tik bera ilunenak, 120tik bera, gainuntzeko gorriak. Argi dago, ez da? Non dauden goi titulatuak. 21. mendeko gizarte batean goi titulazioa, neurri batean, garrantzitsua da, edozein tokiko garapen, bai enpresa bat sortzeko, bai eskola bat eta guraso elkarte bat lideratzeko, gauza askotarako. Zer ari zaigu gertatzen? Ikusten duzu, hemen badago gune bat asko hartzen duena, Bilbo, Donostia, Baiona ingurua, baina gainerako guztia goi titulaturik gabe, 115tik berako intensitateak leku askotan, geratzen ari dira. Eta hau geografia hau ere ez dugu ahaztu behar. Hain zuzen ere, bestea beste euskalgintzak apustu egindulako eskola bidez euskal hiztun trebeak sortzekoa. Euskal hiztun trebeak sortu ditugun horiek trebatuenak, ez daude gure geografian modu ordenatu batean banatuta. Historikoki bete behar luketen funtzioa betetzeko orduan, seme alabak eztea ez dakit, baina bere kokape geografikoan, lurgune euskaldunean, ez daude.
Epa. Beste datu bat ere kontuan hartzeko, claro, begiratu behar da, adibidez, hau ospitalen irisgarritasuna da, baina bueno, gaindegean neurtu dugu ospitalak, aurre hezkuntzako zentroak, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, ambulatorioak, epaitegiak, polizia etxeak, zibiltzaileen egoitzak, dena neurtu ditugu herriz-herri, badakigu intentsitatea zeintzu diren. Irisgarritasuna ospitalena ekarri dizue, bueno, ba, pixkat, mapa oso polita erakusten duelako, ezta. Non dago 40 kilometrotik gorako distantzia ospitalera iristeko? Ba, berriro ere, pobreak bizi diren lurralde zati honetan, eta gero ba, salbatzen direnak, ba, hortxe, Atutera, Lizarra, Iruña, para Euskal Herriak beste politika bat dauka, eta beraz, ba, beso bea dauka. Eta honek erakusten digu, beraz hemen ere, badagoela, ez? Euskararen lurgune bat, ba, uzue, Euskara aipatzen dut gaurko gaietako bat delako, ez da? Ba, nabait ere, zailtasuna dituena. Eta hau ere, gure geografia berria da. Eta azkenekoetako bat, enplegu nahikotasuna. Zein udalerrik eskaintzen du bere biztanleria aktiboa enplegatzeko adina enplegu? Bueno, gorriak guztiak defizitarioak dira. Gorri guztietan biztanleria aktiboan duen biztanleria aktiboa baino enplegu gutxiago eskaintzen du. Eta esango da, normala da, egia da, normala da. Autoaren garaian bizi gara, autoz azkar mugitzen gara, normala da. Baina begira ze geografia, eh? Lehen goi titulatuak ikusi ditugu, honek esan nahi du, orain 40 urte ez bezala, 40 urte ez bezala, lurralde hauetatik guztietatik, hiriburuetara edo zonalde industrialetara, ez 40, 60 eta 80 kilometro eginez, desplazatzen direla langile gehienak. Euskararen eremura itzuliko bagina, horrek esan nahi du, zure komunidadean parte hartzeko, duzun denbora eta aukerak errotik aldatu direla. Errotik aldatu dira. Horregatik gu pixkat tokiko iraunkortasun azpimarratzen genuenean pantatzen genituen parametro batzuk. Desen, lurralde kohesioa, ez da hiriburua, ez ez, bada ere landagunea aitortzea. Bigarrena, lurralde kohesioa, tokiko iraunkortasuna enplegua. Zergatik, banabait ere lurraldearen zati handi bat defizitarioa delako eta defizit horrek dakarren lehenengo ondorioetako bada komunitate horiek desegin egiten direla bere behintzat bere egunerokoan. Bueno, aurrera jarratu zako, bale. Zer gertatu da? Adibidez, biztanle gutxiko eremuetan zer gertatu da? Bueno, testu asko dago, ba, eskutala daukazuelako, eta orduan, zer gertatu da? Ba, bueno, Euskal Herrian biztanleriak azten jarraitu du. 1.142.000 gure kalkuluetan, ja biztanleria galtzen egon beharko genuke, eta ez da gertatu. Biztanleko puruak gora jarraitzen du. Egia da, igoera honetan Lapurdiko fenomenoa pisua izaten ari dela, pisua handi izaten ari dela, baina ez Lapurdiko bakarri. Udalerri txikietan, 200 biztanlea baina gutxiago dituzten, 150 udalerri daude, eta gehietatik gehienak biztanlea galtzen ari dira. Zuberoan, behira, 25 udalerri galdu dute biztanleria, baina, kurisoa, Nafarroa bereko eta Lapurdiko landaba eremuetan azkunde demografikoa egonda. Bueno, Baionaren eragina izan liteke, baina gero eguzkik ere hobeto azalduko du, estatu politikek ze eragin duten natalidadean eta zaintzan. Nafarroa garaia da, hemen dagoen desastreik handiena, ze Iruñak gora egin du, baina gainontzeko guztiak, eta erronkari zaraitzu hauek inguru hauetan galerak izugarriak dira. Zangotzerria, Baztanaldea, Tafallaldea, Ebro garaia, denak biztanleak galtzen ari dira. Ezta? Eta, bueno, baina hori esaten dugunean ez gara harritzen. Baina, kao, egia da, begiratzen baldin badugu, esaten badugu ez, bizka, Arabako mendialdea, Gasteiz hornitzen duena, Arabako mendialdea biztanleria galtzen ari da. Trebiñu, ba, bera, ene bat, ez da, ondo kokatuta dago, naiz eta desastre bat izan administratiboki, Trebiñu biztanleria galtzen ari da, ez gaituen beste harritzen. Baina baita Lea Arti bai ere. Eta Goierriko zenbait udalerri ere. Eta Tolosaldeko zenbait udalerri ere bai. Beraz, gure biztanle gutxiko, eta tartean beraz, lurgune euskaldunearen zera, bilakaera, ba, nahiko kritikoa da. Hau emanetzat egindako lan bada, baina zer ikusten dugu, udalerrien gaitasun indize orokorra, badakiz udalerri bakoitza dauka, euskara gaitasun indize bat, ba, bere biztanleen datuen arabera, ezta? Ba, zer ikusten dugu, nola bat ere, bilakaera hori zen izan den, ba, galera, hau da galera, ez? Berdeak, dira, udalerri euskaldunak, 165%-tik gora dutenak
euskararen ezagutza tasa eta gainerakoak, ezta? Ez euskaldunak jarri genuen, baina tonteria bada. Gainerakoak. Ba zer ikusten dugu? Galerak metatzen dira argi eta garbi udalerri euskaldunetan. Estadistik, fenomeno estadistiko bada, egia da, logikoa da. Zu biztanleak hartu bai dituzu euskaldunak ez direnak eta baldin badakazu 180, 189-ra pasatzen zara eta galera daukazu, egia da. Baina begira, fenomeno orokor bada. Erasandakoak bereziki udalerri euskaldunak izan dira. Logikoa da, estadistikoki bai, baina erakusten diku gertaera bat. Eta da, udalerri euskaldunetako zera, sentikortasuna erdal iztunekiko nabarmen handiagoa dela. No? Beste bat, hau ere, UEMA entzat egin genuen, UEMA, alegia, udalerri euskaldunen mankomunidadea, ezta? Eta uztartu genuen euskararen ezagutza eta faktore sozioekonomiko, bueno, 200 adierazle gurutzatu genituen, ez esplikatu nahi genuelako eta argitu nahi genuelako zergatik gertaera hori. Bagenekien, bai, biztanleak etorri dira eta jetxi da indizia, bai, baina zergatik gertatu da hori. Atzean zer egonda, enplegua egonda, errepide nagusietatik hurbil egoteak eragiten du jetxiera hori, industria potente bat izateak eragiten du, ene batak zerk eragiten du. Errezilen mendian dagoelako ez, edo goizuetan ez, baina alegian bai, ene batean dago, zerk eragiten du. Bueno, eman genezkio, mila huelta pasagen hori erotu ginen, faktorea begiratzen, gurutzatzen, eta faktorea datena zitzegun guztien gainetik. Eta zen lurralde politikaren barruan, etxe egintza politika. Zer ikusi genuen? Larogeita marrekoa markadan, etxe gehien eraiki zen, hiri herri haunditxikoen inguruan. 2000-koa markadan, nola bat ere, eraiki zen udalerri txikienetan. Udalerri euskaldunetan. Hau da, urbanizazio, 2000-koa markada, hori Adrian Egobeto ezagutzen du, kredito eskuragarriaren garaia da, burbuliaren garaia da, beraz, hori dirua gastatu sortu espektatiba ekonomikoa, eta hor asko eraiki zen. Belaunaldi gazte batek ere, bere emantzipazioa eta bere familia sortzeko gogo horretan, etxe bizitza adosatuetara jo zuen, esate baterako, gauza asko gertatu ziren, eta ez? Eta zer izan zen, ba begira, udalerri euskaldunetan, nolabait ere, berdeak eta berde argiak dira, etxe bizitza bataz besteko hazkundeak, beste baino handiagoak izan zituztenak. Udalerri euskaldun guztietan, hoietan guztietan, hazkundea izan zen bataz bestekoaren gainetik. Beraz, badago mugikortasun bat, demografikoa dena, lotzen zaiona, nolabait ere, une batez, eragiketa inmobiliario konkreto batzuei, lurgune euskalduna, goxoa, polita, ederra, berdea, ez dakit, ez, euskaldunez betea, jende jatorrez betea, etorkini gabe, izango duke bakarren batek, eta horren eragina zertzen, ba, euskal iztun etziren, edo euskal iztun traketsak ziren, eta hizkuntza arau kaletarrak, komatxo artean, zituztenak, lurgun euskaldunera joan zirela. Eta noski, hori etzenez aurre ikusi, bekatua delako esatea, bekatua da esatea, lurralde politikak hizkuntz ondorio linguistikoak dituela, hori badakizu ezin da esan, eta hori horrela erabaki du gainera Jaurlaritzan, ez eta barruan ere bi iritzi egon diren, hizkuntza politika alde batetik eta lurralde antolamendua bestetik, gu badakigu, etxeak eraiki behar direla. Baina badakigu aldi berean ere, euskal iztun komunidadeak oso sentikorrak direla aldaketen aurrean. Eta ez dira babestuak izan, nolabait ere, harrera prozesu hori ongi egiteko. Harrera prozesua ongi egitea zer da, herri batera etorri bazara, prestatzea, zerbitzuak, haizu hemengo hizkuntza ohiturak hauek dira, hola funtzionatzen dugu, lagunduko dizugu, erraztuko dizugu, ikasi dezazun, ez da egin. Oran, udarri, euskaldunek, ahoa zabal-zabal hartu, jarri, eta jaso dituzte, etorkinak, esan ezagun, ondoko herritik, euskaraz eskolatutako, traketxe euskaldun dutako, euskaldun asko. Eta horri, ez diogu begiratu nahi izan. Hau ja, hemen harin maia, ez nabil gaindegia, da Imanol ari daizketa.
kasu honetan, baina fenomeno hau oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, nolabait ere, ba, euskarari eman diogun garrantzia momentu batean ahaztu egin zaigulako, ekartzea eremu honetara. Eta beraz, pixkat nik uste dut gaurko gaiarekin ere baduela lotura, ezta? Hau da, prozesua be normala dira. Ongi. Bueno, ba, labur bilduz, metropolizazioak esan nahi duena da, bereziki, metropolizazioak egiten duena da, bereziki, jendea eta aktibidadeak ekarri eta lurraldea desorekatu. Eta beraz, ba, pixka bat, horrek gero ekartzen ditu segregazio berriak. Segregazioak zentzu dira, adin segregazioak, gaztea jun badira, geratzen den komunitatea zarragoa da. Eskolatua jun badira, geratzen den komunitateak ere, trebetasun intelektual gutxiago ditu, suposatzen da. Eta beraz, segregazio horiek ez dira bakarrik gertatzen herri txiki eta hundien artean, metropolien barruan ere bai. Metropolien barruan ere, garai batean auzo demografikoki potentea zirenak orain zahartuta geratu dira, batzuk hartzen ari dira migrante izaera hundiagoa eta beste batzuk klase ertainarena hundiagoa. Azterketa bat egin dugu Donostialdean errentaren bilakaera nola gertatu den ikusteko, eta 2000-garren urtetik, berezik krisiaren ondoren, errenta ertaina erdira jetxi da Donostian. Eta be errenta basuenak Donostialdearen eremu funtzionala Hernani, Urnieta, Lasarte, Lezo, Pasaia, igo egin dira. Beraz, errenta segregazio bat, adin segregazio bat, eta beraz geografia berri badago. Geografia berri badago, lurralde politika edo politika berriak eskatzen dituena. Hoixe. Eta, ba hori da, lurralde oreka, komunidaden oreka,